Ongi etorri, gezurra badirudi ere duela mende pasatxo, inguru honetan etzegoen ezelango hiribururik. Egun ordea Nairobi hirian, Kenia, herrialdeko hiriburu honetan 3 milioitik gora biztanle bizi dira. Keniatarren artean, munduko beste toki guztietan bezala, badira noski gay eta lesbianak. Baina hemen, Afrikako beste hainbat herrialdetan bezalaxe, legez kanpokotzat jotzen ditu bertoko gobernuak gay eta lesbianen sexu praktikak. Jay Tirop Salat naiz, Kenian bizi naiz, eta hemen oso kriminalizatuta dagoen LGTBI komunitateko kide naiz. Behin ama etxera etorri zen, gizona zen lagun batekin, edanda zeuden biak eta gizonarekin logelan sartu ninduen. Dena prestatuta zeukaten, niri halako bortxaketa zuzentzaile bat egiteko. Esaten ari zara zure amak jarri zintuela gizon batekin, berak zu bortxatzeko? Bai, bere umea salbatu edo egin nahi zuen. Oso pertsona librea naiz, erabaki dut bizitza hau jarraitzea, nire umeak eukitzea, Afrikan bizitzea. Zu bizitzaren auzoan, homosexualitateak norainoko bisibilitatea dauka? Ez dago inolako bisibilitaterik. Simplea da, homosexualitatea bekatua da, iguingarria jainkoarentzat. Elizetatik uste duzu homosexualen kontrako gorrotoa pizten dela? Asko, nire ustez. Keniara zatoz, eta hemen ikusten duzu adibidez, martxora arte, gehi izateagatik susmagarriak zirenei uzki azterketak egiten zitzaizkiela. Horiek legezkoak zirela. Horrelako praktiken aurrean ze pentsatzen da? Harrigarria da, ez dakit, harritzen hau horrek, hori zera izan liken. My name is Kwamboka Kibagendi. Kamboka Kibagendi dut izena, duela 27 urte jaio nintzen intersexuala nintzela. I was born an intersex person. Ez dut honetaz hitz egiten segurtasunagatik, intersexual gehienak Kenian hil egiten dituztelako. Jendearengan horrelako komentarioak entzutean, pentsatu duzu agian hau ez dela zure lekua edo zure alabentzako herria? Bai. Ez nuke nahi euren printzipioak horrekin zikintzea.
Naia, esango diguzu nor den Naia Barrenetxea? Definituko duzu zure burua? Oso... Erantzun zaila da hori. Nor naz? Oso pertsona librea naiz. Eta ez dakat lotura askorik. Berez, erabaki dut bizitza hau jarraitzea. Nire umeak eukitzea, Afrikan bizitzea. Partez egiten dut lan zineman. Zinemako dekoratuak margosten eta eraikitzen ditut. Baina, esango nuke oso pertsona librea naizela, ez? Eta askatasun nahi horrek ekarri zintuen Keniara? Bai. Bueno, eta gauza gehiago, bai. Kenian nire txikitako ametsa da. Eta ordongo bikotea, nire omen aitak, Madriletik irtetzea erabaki zuen, o nahi zuen, ez? Eta Kanarietara joateko. Kanarietara? Oazen Keniara. Eta, bero egiten da, Kenian, bale, oazen Keniara, holan izan zen. Eta egia zan, ez nekien hemen zinema egiteko posibilitatea neukanik, ez? Zer izan zen hasierako urte horietan zailena? Nire eskontza. Bai? Ume txiki birekin ez da erreza. Ez da erreza, baina ez hemen eta ez inon. Behar bada hemen errezagoa. Errezagoa laguntzan aldetik. Kasu hemen hartzen duzu mama bat umekin laguntzeko eta Afrikar gizartentzako umeak dira danonak. Eta hori oso laguntza handikoa da. Eta ez zenuen birritan pentsatu hau leku egokia zen edo etzen beraientzako? Ez. Oso entorno naturala, ez? Eta antzineko behar bada Euskal Herriko herri bizia daukagu. Bizitza, ez? Hemen badoaz. Badoaz alboko baserrira, ez da baserria, boma da, edo mañata, masai mañata, baina badoaz alboko etxera arrotzak erosten. Da oinez edo bizikleta, da hori gaur egun Euskal Herria, ez da hain erraz aurkitzen. Bien. ¿Qué tal, Nere? Bien. Estoy haciendo deberes. Ahora voy, ¿vale? Esango zenuke zure alabek badutela, nereak eta lurrek badutela Europako umeetan ikusten den inozentzia bat? Bai. Eta gauza gehiago. Inozentzia bai, baina oso sentido honean, eta responsabilidadea da euren buruen ziurtasuna be bai. Hainbeste urte Kenian, euskaraz hitz egiten kostatzen zaizu? Asko. Asko beste hizkuntzekin nahasten dudalako. Nire bizitza suajiliz da normalean, eta lanean gehien bat inglesez. Eta orduan beste hizkuntza baten, baina erderaz be bai, beste hizkuntza baten pentsatzea kostatzen jat. Anita, nilikuwa nataka niitishe chakula. Tuko watu 5 wakubwa na watoto wangu 2. Asante. Janaria. Eta suajiliera erabiltzen duzue, etxean? Batzutan. Bai, oso ditutan gaudelako. Eta gero, uda guztietan doaz bakiora, nire gurasoen etxera.
Eta bertan euskarazko klasea egiten da. Nere? Lavaros las manos. Lurreta Nerea, nahiaren alabak. Ikasle dira Waldorf sisteman oinarritutako eskola batean. Alternatibotzat jo izan den sistema, baina Kenian gauzak desberdinak dira, eta hemen homosexualitatea tabu jotzen da, ere aurrerakoitzat ditugun tokietan. Y Nerea, ¿habéis hablado, Lur, alguna vez de la homosexualidad? No se habla mucho. No les parece bien a nadie. ¿No os parece bien qué? Que alguien pueda querer una persona de la misma... ¿Del mismo sexo? Sí. ¿Y tú qué dices? Pues que quieres a la persona que quieres. Claro. Jay Tirop Salat naiz, Kenian bizi naiz, eta hemen oso kriminalizatuta dagoen LGTBI komunitateko kide naiz. Kenya is very, very criminalized. Gaur, hitzordu bat geneukan, hoteletik gertu, parke batean, baina nahiago izan duzu beste parke hau aukeratu. Beldurrarekin bizi zara. Yes. Bai, queer garenontzat gure bizitzan beldurra da nagusi. Behin zure etxea utzita, ezin duzulako kontrolatu zuri zer egiteko gauza diren. Zita egina genuen parkean apaisak ibiltzen dira. Baita homosexualitatearen oso kontra dagoen jendea ere. Eta apaiz horiek gure kontra asko hitz egiten dute. Epaitu egiten gaituzte. Bitan pentsatu behar esaten dugu zein kaletatik joan, norekin egin dezakezun topo bertan, zein ordutan, zein auto erabiltzen duzun, non gelditu zaitezkeen. Beldur asko daukagu, gure kontrako eraso fisikoak errealak direlako. Gogoratzen duzu zure orientazio sexualaren berri etxean eman zenuen eguna? I call it outing. Armairutik irtetera behartu ninduten norbaite susmoak zituelako. Eraman ninduten gela batera, bertan aita irakasleak eta jende gehiago zegoen, denak galdezka. Are you a lesbian? Virginia zara? Lesbiana zara? Modu horretan aterarazi ninduten armairutik. I came out or... Eta hortik aurrera institutuan, umeak ume dira eta maltzurkerian beti xuxurlaka ibiltzen ziren. Hori lesbiana da, hori lesbiana da. Momentu horretatik aurrera, etzegoen atzera egiterik. Inguruak orduan bizkarra eman zizun. Agerian gelditu nintzen eta familiako ardi beltza bihurtu. Eskola utzi behar izan ostean, etxean ere ez zuen luze aguantatu Tiropek, baina aurretik zerbait ikaragarria gertatu zen. Etxea ustea, hori izan zen gogoratzen duzun momenturik gogorrena? One of the hardest, I remember. Gogoan dudan gogorrenetakoa, I rarely speak about this, but tira ez dut normalean aipatzen, baina mom coming home ama behin gizonezkoa zen lagun batekin etorri zen etxera. and they were both drunk Biak edanda zeuden. and it was almost like a set. Eta dena prest zeukaten, dena antolatuta, bortxaketa zuzentzailea deitzen diren horietako bat nirekin egiteko. And till now I can't Oraindik ere, fathom how ezin dut ulertu nola izan zen posible hura. could be possible because then your mom is Amak sartzea gela batean, gizon batekin, zu aldarazteko, zure izaera zuzentzeko, try and change you or correct you. ezin nuen ulertu. Understand it. Esaten ari zara zure amak jarri zintuela gizon batekin, berak zu bortxatzeko? Bai. Hurrengo egunean nola begiratu zenion begietara zure amari?
I couldn't, and that Ezin izan nuen, horregaitik egin behar izan nuen alde etxetik. is why I had to leave. Entzun duzuenez, amak eraman zuen gizona etxera, Tirop bortxazezan. Ea bortxaketa zuzentzaileak deiturikoen bitartez, Tiropen lesbianismoa desagertzen zen. Zure amak antolatutako bortxaketa horiek, behin baino gehiagotan gertatu ziren? Yes, Bai, but I really don't baina think it ez was dut too uste harsh. berak bortxaketa edo sexu eraso modura ikusten zuenik. Actually rape and sexual Berak assault. It was just nahi zuena zen alaba salbatzea. of trying to save, Edo beste modu bat badagoela erakustea. show my child that there is another Baina oso traumatikoa izan zen, eta oraindik ere bada. was very traumatic and still is. Berriki, Erresuma Batuko lehen ministro Theresa May andereak barkamen askatu du Britaniar Inperioak kolonizatutako lurraldeetan, tartean Kenian ere, gay eta lesbianen aurka ezarri zituen legeengatik. Zergatik jarraitzen dute, baina egun ere hain errotuak homofobia, lesbofobia eta transfobiak Kenian. Zerikusirikote guretzat hain ezezagunak diren bertoko herrien kultura tradizionalekin edo kolonizazioaren ondorio zuzena ote dira. Hamar urtetan esan duzu asko aldatu dela Kenia, aldaketa asko ikusi dituzula. Zeintzuk? Aldaketak, politikoki asko aldatu da. Korrupzioa oso handia da leku guztietan, ez? Eta estamendu guztietan bai. Eta auzokoen artean ikusten duzu korrupzio hori, eta herriko jendean, dendarian kasuan ikusten duzu korrupzio hori, da mekanikoaren kasuan ikusten duzu korrupzioa, eta gero chief da juez de paz modukoa. Chiefen kasuan ikusten duzu korrupzio eta holan badoa, ahondira arte ez. Korrupzioa eta txantaia noraino iritsi daitezke? Límites insospechados. Eta uste duzu horrek adibidez gehiekiko edo LGTBI komunitatearekiko eragina handia izan dezakela? Bai, sektore horretan eta guztietan. LGTB jendea, badakizu, ez dela legala homosexuala izatea. Ez dakizeran erakurtzen duzun hori, baina holan da. Kenian, ez da legala homosexuala izatea. Ilegala denez, homosexual bat topatzen badabe, ahultasun badago. Eta hori da, euren poliziaren eta gobernuko oportunidadea dirua jasotzeko. Extorsioa egiteko ez. Zuekin Ignacio Montero Donostiarra, 22 urte. Gehia da eta Nairobin bizi da Nazio Batuen erakundean lanean. Hemen baina homosexualitatea beldurrez bizi duela diosku Ignaziok. Zu bezalako atzerritarren artean homosexual asko ezagutzen dituzu? Sí conozco gente gay de fuera y de hecho conozco más gente gay de fuera que de dentro. Pues no sé, en la ONU tengo amigos gays y pues como he dicho viven apartados. Por eso no tenía la oportunidad de conocerlos de aquí. Homosexualitateak izkutuan egon behar du beraz Kenian. Bai. Y tengo dos amigos que son matrimonio y que viven aquí y ellos pues cuando se pusieron a buscar casa para vivir aquí me contaron que el señor que les iba a alquilar la casa decía, pero solamente queréis una habitación tal y así es. Entonces sí que les extraña y sí que si ves que hacen muchas preguntas tienes que tener cuidado. Porque luego también otros dos me contaron que tenían, pues son la señora de limpieza, tal,
y como ella sabía que eran gay, porque la única cama que tenía que hacer todos los días era una, vino ella con la policía y al final se tuvieron que cambiar de casa, entonces, de barrio, vamos. Entonces, bueno, si eres internacional, LGTB, tienes que tener cuidado porque te pueden pasar cosas como esto. Y si eres local, tienes que tener, cuidado y también suerte que, pues eso, suerte y cuidado. Pues de tener apoyo en tu círculo y cuidado de que no te vea el resto para que no te vengan, ¿sabes?, con chantajes y sobre todo, algo que pues, yo nunca había escuchado de esto, pero eso, el tema de chantajes, pues de gente que usa alguna aplicación online para quedar con algún chico, queda y luego pues resulta que están, ¿sabes?, ya están intimando y pues sin ropa, bla, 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 y de pronto llega pues alguien, la policía o quien sea, y les empiezan a sacar fotos y luego tengo las fotos, las destruyo o me das dinero, ¿sabes? Entonces así, se compinchan, pues con el que ha quedado se compincha con otros que van a venir y ese tipo de chantaje. Homosexualak hor egon direla beti, ez? Baina lehen ez zeukaten inolako tratu berezirik, ez onerako, ez txarrerako, eta gaur egun religioaren pisuarekin hori aldatu da. Erlijio kristauarekin, Bai. kolonoekin. Bai. Homofobiaren jatorria uste duzu hor dagoela? Bai. ¿Quién era? ¿Teacher Félix? Sí. ¿Qué os dijo? Que es malo no creer en Dios. ¿En Dios? Dios. Sí. Porque Dios, ¿cuántos hay? Dios cristiano. ¿El Dios cristiano? No tener una religión es malo. Eso os ha dicho Teacher Félix, que es el profe de música. Sí. ¿Y qué pensáis? Pues que eso no está bien. No tiene el derecho de decir eso. En Waldorf, es que me parece un poco curioso. Ezagutzen ditut homosexualak kostaldean. Eta Keniako kostaldea beste kultura desberdina dago, suahili kultura ditzen da. Eta, bueno, ez dira eskontzen, baina jenteak ez dago hain txarto ikusten, ez? Baina barrualdean, Keniako barrualdean, dana da, kristautasuna sartu zenetik, bai. Kostaldean musulmanak direlako nagusi, ez? Bai. Zein da zure iritzia homosexualitatearen inguruan? It is sin. Bekatua da, homosexualitatea bekatua da, iguingarria It's jainkoarentzat. an abomination to God. Bekatua, abominazioa. Homosexualitateaz modu horretan mintzo zaigun gizona, Mark Kariuki gotzaia duzue. Ez edozein gotzai, nonbait Keniako Eliza Evangelistako agintari gorena baizik. Let us hear the conclusion of the whole matter. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep... Kariuki jaunarekin elkarrizketa grabatzeko geratuak ginen, baina hara non gauza bera egin zuten haiek ere, elkarrizketa grabatu. Ikusi dugu nola elkarrizketa hasi aurretik, zuek ere jarri duzuen kamera bat grabatzen. Zertarako egiten duzu? Grabazioa nahi dut neuk esandakoaz, oso erraza delako manipulatzea eta zentzu aldatzea norberak esandakoari. Be manipulated and changed. With every secret thing, whether it be good or whether it be evil. That is the word of the Lord. Eszenatoki horretan abominazio horri buruz asko hitz egin duzu? I don't take time. Ez dut denborarik galtzen homosexualitateari buruz hitz egiten. Guretzat ez delako arazo, zuentzat da arazoa, baina guretzat, Afrikarrontzat ez da arazoa. African people, it is a non-issue.
Asko poztu nintzen Obama presidentea Keniara etorri zenean. Kazetariek homosexualitateari buruz galdetu zioten eta gure presidenteari ere galdetu zioten. Eta argi eta garbi erantzun zuen. Ez da arazoa. Zergatik daude Europa eta Mendebaldea hain interesatuta homosexualitatearen eta lesbianismoaren inguruko gaietan, umeak iezak jota hiltzen direnean edota txiroak pobreziagatik? Zergatik ez dute dirua erabiltzen benetako beharrak dituen jende horri laguntzeko? Eta zergatik munduak nahiko luke Kenian homosexualak egotea eta euren eskubideak aitortzea? Ze interes dago horren atzetik? Agian zeuk erantzun beharko zenidake, zergatik dago mundua hain interesaturik Kenian? Zertarako etorri zarete zuek Keniara? Gai sozial bat dela uste dugu. Ez, arrazoia da Mendebaldeak ikusten duela zer gertatzen den Kenian eta Keniarren bizitzak usteldu nahi ditu hona ekarritak Keniako jendearenak ez diren bizitza praktika batzuk. Keniako jendea Europakoa bezain ustela izan dadin. Homosexualitatea ustelkeria delako? Deabrua da. Zuk euki duzu inoiz homosexualen bat zuregana gerturatu dena edo lesbiana bat zuregana gerturatu dena bere arazoei buruz hitz egiteko? Ez da bakar bat ere, ez da inoiz inor nigana etorri. Eukiko bazenu bat, zer esango zenioke? Nola lagunduko zenioke? Bere aldamenean egonda, erakutsiko nizkioke idatzi sakratuak eta egoera aldatu arte berarekin otoitz egingo nuke. Galdera pertsonal bat egingo dizut orain. Alaba bat izango bazenu lesbiana. Bortxaketa korrektibo bat ezarriko zenioke? Eta seme bat homosexuala balitz? Uzki azterketa egingo zenioke? Nire umeek heziketa egokia jaso dute, beraz ez dira izango ez homosexual ez da lesbiana ere. Eta horregatik dagokigu eliza modura jakitea zer gertatzen ari den eskoletan. Eta horregatik joaten gara eskoletara, ikustera gure umeak ez daudela Mendebaldeko sinesmenengatik ustelduta. Elizetatik uste duzu homosexualen kontrako gorrotoa pizten dela? Asko nire ustez. Apaiz batek adibidez pulpitutik esaten badu gehi guztiak infernura joango direla edo bekatariak direla, hori gorrotoa da. Zuekin Erik, benetan alternatiboa izan nahi duen eliza bateko hartzaia da. Bai, ondo entzun duzue, Erik homosexuala da eta hartzai gisa aritzen da gehi jendea hartzen duten meza klandestinoetan. Gu gonbidatu gaituzten honetara, bertan gertatuko denaren inongo zantzurik erakusten ez duen behe barru anonimo batetik sartu gara. Gure kultuak ez du zerikusirik kultu tradizionalarekin. Saiatzen gara, ahalik eta inklusiboenak izaten. Erik, posiblea da Kenian homosexuala eta fededuna izatea? Kenian esango nuke ezetz, izan ere eliza gehienen ustez gehi bazara, bekataria zara, eta ondorioz bekatari modura hartzen zaituzte, eta ez fededun modura.
Afrikak dituen 54 herrialdetatik 38tan legez kanpokoak dira sexu bereko pertsonen arteko harremanak. Kenia dugu horietariko herrialde bat. Kolonialismo garaiko legeek indarrean segitzen dute hemen eta 14 urteko kartzela zigorra jaso dezakete gay, lesbiana, bisexual eta transgeneroek. LGTBI komunitateak otsailean jo zuen auzitegietara atal horiek zigor kodetik kentzeko. Epaia oraindik ez da argitaratu, baina esperantza izpi bat badute berriki lortu dutelako gay izateagatik susmagarriak direnei egin ohi zaizkien uzki azterketak legez kanpo geratzea. Matatu batean gelditu gara Oskar Epelde arrasatearrarekin, elkarrekin joan gaitezen elkarrizketa tokira, Matatu izeneko autobus koloretsu eta hiperdiseinatu horietariko batean. Oskar Epelde kazetaria aspaldi dago Afrikan, berri emaile lanetan aritzen da, besteak beste Euskal Telebistarako. Sekulako ezagutza pilatzen ari da kontinente hain ez ezagun honetaz. Kazetaria Afrikan. Bai, orain bai. Zenbat urtez? 1998. Zenbat urte izango dira bai 20 edo. Eta ze herrialdetatik mugitu zara? Jo, herrialdeak ez du merezi igual danak esatea, ze ibili naiz hola egiten reportajeak eta Euskal Telebistarako, eta orduan tokatzen zitzaigun bi asko bidaiatzea. Herri askotan izan naiz, Afrikako herri askotan. Orain zertan zentratzen duzu zure lana? Saiatzen naiz proposatzen koberturak eta gai konkretuei buruz, hemenka. Kenian jada urtebete egin duzu? Kenian bai, azkeneko urtea edo ibili naiz hemen. Oskarrek Keniatik kanpo nolabaiteko sona izan duen epaiketa bati jarraitu dio kazetari gisa, baina badiozku Kenian bertan isilarazi egin dutela epaiketa hori, non homosexualitatea zigor kodetik kentzea eskatu duten bertako hainbat pertsona partikularrek, elkarte gay modura ezbaitzaile eskubiderik ematen ezelango salaketarik jartzeko. Komunikabideen jarrera zein da homosexualitatearen aurrean? Horre izan zen epaiketa joa handi bat, eta gai oso potolo bazan Afrika mailan, ez? Hego Afrika da oraindikan hemen inguruan dauen herri bakarra hori onartzen duena eta komunikabideak etzean egon, bat ere ez. Eta hurrengo egunetan ibiltzen arakatzen periodikoak eta bintzat zer artikulu txiki bat agertzen zen da, etzan esebe agertu. Eta ze azalpen ematen diozu horri? Ez dut ulertzen, baina imaginatzen dut, komunikabide horietako editoreak eta buruak beti be daudela boteren eraginaren azpian, ez? Eta botereak zer dio, presidenteak zer dio, LGTBIren eskubideak ez direla agendan egon behar? Bai, ez daudela agendan, ez? Ez non issue izan zuen, ez? Hori da, hori izan zuen, bai. Epaitegietan egin den eskaera praktika homosexual, lesbiana eta transgeneroak zigor kodetik kentzeko zuk jarraitu duzu. Zein izan da LGTBI komunitatearen estrategia? Euren estrategia izan da dokumentatzea izan dituzten giza eskubideen urraketak. Hainbat adibidez bortxaketak, hainbat egoera benetan penagarriak ekarri zituzten horien inventario bat egin izan dute hainbat urtetan. Horrekin batera, demostratu nahi izan zuten nola norberak ez duen aukeratzen bere sexualitatearen orientazioa zein izango da, ez? Esan ez, horrelakoak gara, eta benetan ez da konstituzioaren aurka doa bortxaketa hauek jasatea. Bortxaketak aipatzen dituzu? Bortxaketa zuzentzaileak? Bortxaketa zuzentzaileak famatuak, bai. Zer dira? Adibidez, bat abokatuak ekarri zuen bat, ipatu zuen bat lesbiana batena, eta hau taldean bortxatu zuten, gero emakume hori joan zen salatzera poliziara, bortxatua izan zela, eta orduan poliziak egin zuen izan zen, ez badan guk bortxatuko zaitu erabat osatzeko, zure gaixotasun hori. Epaiketa horretan parte hartu du Elizak, parte hartu du gobernuak, senatariek ere parte hartu dute? Bai, hor egon zen Elizen abokatua, gero senatuaren abokatua, eta gero fiskala, eta hiruek egin zuten eskaeraren kontrako iritzia eman zuten. Zein izan da euren estrategia? Bueno, Elizarena hori pekatua dela esatea, eta
hori inmorala dala esatea, eta Keniaren kulturaren aurka doala esatea, homosexualitatea. Beraz, esaten ari zara, sexu berekoen arteko maitasuna ezin dela existitu? Lekuz kanpo dago, ez dut ulertu ere egiten nola existitu daitekeen amodiorik gizon baten eta beste gizon baten artean, zertarako, sexurako. Horregatik deitzen diogu bekatua. Eta bekatuari heldu behar zaion moduan. Konparatu zuen homosexualitatea, batzuk esate zuen, baina nola izan like delitu bat bi persona adinduen artean, euren borondatez, erabakitzea musu bat ematea, nola izan like hori delitu bat. Eta bere erantzune izan zen esatea, baina delitu bat pribatuan begin lehike. Adibidez, haziendari dirua lapurtzen dionak horrek pribatuan egiten duelako konparazioak egin zituen. Bai, baina hemen giza eskubidei buruz hitz egiten ari gara, edo ez? Zer esan nahi duzu giza eskubideak diozunean? Giza eskubide bat da hori? Zer esango zenuke orduan zuri lapurreta egiteaz, hori ere eskubide bat da? Ez da gauza bera. Bai, gauza bera da. Maite duzun pertsonarekin harremanak izateaz ari gara. Person you love. Maitatu? Zer ulertzen duzuzuk maitatzearekin? Nola hartu zituen adierazpenok LGTBI komunitateak, epaigelan zeudenak? Bai, ni uste izan dizut mingarria izan zela, ni somatu nuen zerbait, baina eurek esan ziaten benetan oso mingarri izan zela bat. Ez Elizako abukatuarena. Jendearengan horrelako komentarioak entzutean, pentsatu duzu agian hau ez dela zure lekua edo zure alabentzako herria? Bai, lehen esan dizudan moduan, hemen etxean, neko bizitza librea daukagu, baina ez nuke nahi euren printzipioak horrekin zikintzea. Nik banuen etxalde bat Afrikan. Itza Anstesin horiekin hasten da Out of Africa. Karen Blixen, idazle daniarraren eleberri famatua, eta baita askok ikusi dugun filma ere, noski. Batira, Blixen baronesaren etxalde hura hause da, eta idazlearen izena daraman Nairobiko Karen auzoan dago. Hemen, itzordua ezarri dugu, bi emakumeren arteko maitasun istorioa kontatzen duen Rafiki filmean protagonista ageri den antzezlearekin. Ongi etorri Scoop Newsera, nire izena Sheila Munibada, eta gaur gauean Hollywoodeko izar bati buruz hitz egingo dizuet, baita Hego Afrikako Mikasa hirukoteari buruz ere, beraz, ez mugitu, gaur primiziak ditugu eta. Okay, Sheila, esango diguzu zer egiten duzun hemen? Saio baterako aurkezpenak grabatzen ari gara. Rafikiri buruz hitz egiten entzun dizut. Bai, Rafiki filmari buruz hitz egin dezaket, baina zoritxarrez inork ezin du filma ikusi, Kenian debekatuta dagoelako. Arraroa da. Arraroa da, bai. Hitz egingo dugu honi buruz gehiago. Lanean utziko zaitugu. Hau izan da guztia gaurko Scoop Newsen. Bihar gurekin berriro ordu eta leku berean eta gogoratu egin zerbait ona gaur, zure buruarentzat besterik ez bada ere. Bye. Instead, we're going to be something real. Yes, something real. Yes. Rafiki izeneko filmak kan hiriko zinema jaialdi entzutetsuan aurkeztu den lehen film keniarra dugu. Baina Kenian bertan debekatuta dago ordea, Rafikik bi emakumeren arteko harreman lesbikoa azaltzen duelako.
filmeko Wanuri Kayu zuzendariari espetxe zigorrarekin egin diote mehatxu. Nire izena Sheila Muniba da, Kenian jaioa eta hasia naiz. Wanuri Kayu zuzendutako Rafiki filma egin berri dut, eta neu ere Kenian abilanean, film egile independiente eta aktore modura. Zure lehenengo filma eta gai erabat tabua, debekatua den gai bat, Kenian askotan pentsatu behar izan zenuen egin edo ez egin? Zalantzak izan ituen bai lana onartzerako garaian LGBTIQ komunitatea tabua delako Kenian. Celebrea da baina konstituzioan estelako legez kanpokoa zure burua lesbiana, gay edo bisexual modura identifikatzea. Legez kanpokoa dena da, haiek esaten duten moduan, naturaren aurkako harreman sexualak izatea. Orduan, halakorik egin duzula frogatu ahal izateko, zure etxera sartu eta giza eskubideen kontrako froga fisikoak egin behar dizkizute. Beraz, filma egiten ari nintzenean ere, banekien arazoak ekarri behar zizkidala. Orduan filma onartu baino lehen, egin nuen lehen gauza, nire burua kontzientziatzea izan zen. Filma egitearen prozesu guztian, grabazioan ere bai, ze paper jokatu zuen Kenian daukazuen zentzurak? Keniako filmak sailkatzeko batzordearen lana da, erabakitzea zein film grabatuko diren eta audientziarentzat film horiek sailkatzea. Guk beraz, gidoia bidali genuen batzordera eta filmatzen hasteko baimena eman ziguten. Gero, filmaren azken kopia ere bidali genien, sailkapena egin zezaten, baina orduan zoritxarrez, filma debekatzea erabaki zuten. Noraino keniar batek dauka aukera, nahi izan ezkero, Rafiki ikusteko? Keniar batek Rafiki ikusteko duen modu bakarra herrialdetik irtetea da. Nik ere ez dut modurik ikusteko, Wanurik ezin du ikusi, ez da Samantak edota filmean parte hartu duen beste inork ezin du hemen ikusi. Keniarrek ez daukate filma ikusteko modurik. Kenyans don't have access to the film. Rafiki zentzuratua izan da, ez? Debekatuta Kenian. Eta horrek nola hartu du zinemagintzak hemen? Bueno, badagoz gobernuko gorputzak, pelikularen kontra, eta gero gu. Oso konservadoreak dira. Oso. Eta badaude gai batzuk ezin dituzula ikutu. Qualification Boardeko burua nahiko pertsona naskagarria da. Eta arazo asko eduki dugu berarekin. Zuk ikusi duzu filma? Ez. Ez kanpoan egon, ez? Eta Wanurirekin hitz egin nuenean beste gunean, ez dago hemen. Ez dute aukera izan. Eta hemen, badakizu debekatuta dagoela hemen filma ikustea? Bai. Bueno, baina Wanuri zuzendaria da, berak badaka bere kopia. Eta nire laguna da. Hona hemen Kuanboka, intersexuala da. Jaiozenean organo sexual ala maskulino nola femeninoak bazituen. Maskulinoak ebakuntza zerauzi zizkioten, eta baita ondoren sozialki emakume gisa ezi ere. Baina gizon sentitzen du bere burua Kuanbokak, naiz eta ezin alakorik esan, inolaz ere orain gauden eslam honetan. Toki oso pobrean gaude, eta hemen segurtasuna ez da dirudienez oso balore finkoa. Kuanbokak eslam honetako futbol neska talde bat entrenatzen du. Jokalari guztiak bizi dira marginalitatean, drogazaleak izan direlako, prostitutak, are ama gazte ezkongabeak. My name is Kuanboka Kibagendi. Kuanboka Kibagendi dut izena, duela 27 urte jaio nintzen, intersexuala nintzela, nekazari herri batean. In a rural area. It was not easy. Etzen erreza izan niretzat, gainera bapatean nire gurasoak hil egin ziren. Horregaitik zaintzaile batekin hasi nintzen,
eta berak eraman ninduen eskolara. Then after finishing the school, Amaitutakoan nire anaia Txabol auzo honetan bizi zen eta ona etorri nintzen ni ere. I joined him in the slum. As an intersex person. Intersexual modura, auzo honetan bizitzea ez da erreza. Being in this village, it's not easier. Yeah. Yes. Esango zenuke Txabol auzo honetan intersexuala izatea, Nairobiko erdialdean intersexuala izatea baino askoz ere zailagoa dela? There's a lot of insecurity in the slum. There's no privacy. Segurtasun falta izugarria da auzo honetan, ez dago pribatutasunik. Etxe hauetan, slam honetan, intersexual batentzako bizitza oso arriskutsua da. Of an intersex person in a slum is very risky. You know, people in the slum they can just pick you from the other side. Hartu zaitzakete izkin batean eta inor konturatu gabe bazter batera eraman. Without saying anything. Arropa guztiak kendu inguruan dauden pertsonek ikusi gabe. Where you have come from. The police Polizia eta segurtasun agenteak oso urrun daude eta ez dira iristen eraso egiten badizute. Eta horrek gure bizitza are gogorragoa egiten du. Guri esan diguzu intersexuala zarela, baina entrenatzen duzun futbol taldearentzat nordakoan boka? Ez dut honetaz hitz egiten segurtasunagatik, entrenamendua bukatuta ez dut irten nahi, ez dut jendeak inguratu edo eraso egiterik nahi niri buruz gehiago jakiteko. Entrenamenduetan badakite kanboka emakumea dela. Modu ofizialean, dokumentuetan eta emakume modura ezagutzen daute. Baina orain, gero eta indartsuago agertzen ari naiz aktivista modura. Ze pentsatu behar duzu, Kenian intersexual gehienak hil izan dituztela. Gurasoek identifikatu eta gero hil edo haien gandi banatu. Horregaitik erronka handiak ditugu eta publikoki agertu behar dugu, ume errugaben hilketak geratzeko. Lehen ezagutu duzuen Erik gaztearekin elkarrizketa egiteko hartu dugun tokia ere honako ile apaindegi hau, ohikotik ateratzen da oso Kenian. LGTBIko kideak herrialde honetan erabat marginalitatean bizi direnez, ezin lanik aurkitu eta aurkitzen dutenean erraz botatzen dituztelarik, honen moduko ile apaindegiak dira, aktivismotik antolatzen ari diren lan aukera bakarrenetarikoak. Beraz hemen sare bat sortzen ari zarete, LGTBI komunitatea ez dadin erori prostituzioan. Narrazio hori aldatzeko proiektu hau asmatu genuen. Gutxienez, zure gorputza saldu gabe beste diru sarrera batzuk bermatzeko. Hala ere, sekretuan edo ezkutuan ibili behar zarete, ze auzoak ez daki hau LGTBI komunitatearen negozioa denik. The society out here is very homophobic. Gizartea hemen oso homofoboa da. Eta zabalduz gero bezero asko galduko genituzke. We will lose many of our customers. Kenian ze paper edo ze rol dauka LGTBI komunitateak? Ni uste oso garrantzitsua daukena, dela ez, dauken egiten duen lana, ze da Afrikako herri bakarretako bat, ez, hemen behintzat mugitzen die eta ez die, nahiz eta legedia eta kaleko iritzi publiko eta kontra neuki, behintzat ez die makurtzen eta jarraitzen dute lanean.
ondoren abiatu gara LGTBI kolektiboaren elkarte batera. Bertan egiten ari diren bilera bateko lekuko izaten utzi digutelako. Oroar, 50 elkartetik gora izango gara herrialdean. Badakit gu garela legearen barruan lan egiten duen elkarte bakarra, neurri batean osasunaren inguruan antolatuta gaude. Batez ere, sexua gizonezkoekin izaten duten gizonen osasunean. Saiatu gara gobernuz kanpoko elkarte modura ofizialki erregistratzen, baina ezetz esan ziguten gure elkartearen izenean gay eta lesbiana hitzak agertzen direlako. Niretzat, orain martxan den zigorgabetze prozesu honek asko esan nahi du. Epaitegietan, esaten ari garelako, arazoa biolentzia dela. Eta gainontzekoak aurrerago etorriko dira. Adibidez, ezkontzen kontuak eta abar, momentuz ez dira guretzat lehentasuna. Orduan niretzat garrantzitsua da, ikusi dudalako gure kontrako indarkeria, guri gertatu izan zaizkigun gauza asko, aldatu egin daitezkeela. Eta hau, tarte baterako nahikoa izan daiteke. I think that would be enough for a little while. Yeah. Osatu duzuen familia, esango zenuke hemen Keniako txoko honetan oso zoriontsua izan dela? Bai. Bai. Ni ez naiz olio ama, ez naiz hori gallenita, ez? Nomekin ez dut inoiz ezer izkutatu, eurek ez da bezer izkutatzen, eta ja, uste dut oso erlazio polita daukagula. Zer uste duzu eman diola Keniak familia horri, zuk osatutako familiari, Euskal Herrian izango ezenutena? Batasuna. Pentsa, urte guzti hauetan egon gerala bakarrik. Nire nebarrebak ez da osamen, nire gurasoak ez da osamen, euren beste etite da mamak ez da osamen. Da, gu izan gara, bakitzanezako apoioa, ez? Batasuna, ez bakarrik emozio zentzuan, baina bebai talde lana egiteko, ez? Kenia zure etxea da? Edo Kenian etxetik urrun sentitzen zara? Ez esan sentitzen etxetik urrun. Baka, bihotza banatuta. Bai, nire etxea izan da. Asko maitatzen dut. Kenia oso garrantzitsua izan da nire bizitzan. Baina ez da betirako izango. Betirako gongo da nire bihotza, baina ez da betirako nire etxea izango. Fizikoki. Egunen batean espero dut familia izatea, familia maitagarri bat eta Keniatik kanpo izango ginateke. Horrela izan dadila. Thank you very much. Thank you.
Erik, nola ikusten duzu zure etorkizuna? Ikusten zara beste gizon batekin eskonduta Kenian? Bai, familia polit, alai eta maitagarri batekin, bai. Bai, hori badakit iritsiko dela.